protokoloak norantz berritu behar diren jakiteko, gaur faktorian aztertu nahi dugu, gaur egun nola funtzionatzen duten indarrean daudenek. Xabier Peña eta Koro Etxegoienekin mintzatu gara, Urolako ertzaindegiko burua da lehena, bertako genero indarkeria agentea bigarrena. Galdetu diegu hasteko, zein den jarraibidea emakume batek salaketa jartzea erabakitzen duen unetik, zein den jarraibide hori? Biktima ertzainetxea llegatu doren, lehenik eta behin, biktimen eskubidea informazioa eman beharko diogu, gero abokatu espezialitatuari deitu beharko diogu, eta abokatu ailegatzean salaketa hasiko da. Eta ertzainek tratatzen dugu empatia baten bidez, hurbiltasunez, sensibilitatearekin, dena ondo jasotzeko. Salaketa hartze hori, pentsatzen dut, Koro, espezializatutako agentearen aurrean egiten duela emakume horrek. Bai, guk gure ertzainetxean dakeu ordutegi bat, gu 3 emakume gea, 2 Zarauzko ertzainetxean eta 3. Askoitin dau, beste ertzainetxea gurea dana. Orduan gu dakeu ordutegi bat, eta guk ordu horietan lanen baldima gaude, gu izategea salaketa jasetzen deonak. Gero beste ordutegi badau gu ez gaudenok eta etortzen dienen izaten da ikerketako jendea formazio dakena salaketa jasotzen duna. Eta beti protokolo hori segitzen. Beti informazio mate zaio, saltze zaio. Gero juteka pixkaia zirriborra bat egiten, abokatua pixkat tardatzen durako, eta behin etortzen danen aurkezten dugu bere abokatua zein izango den, eta ofiziozkoa da bai, hala da bai. Eta gero borradostatzen dute beraieke bai, emakumeak eta abokatu honek, komenigarri da bere kasuan urrunagindu horiek eskatzea ala ez. Horretarako arrisku maila neurtzen dute, ertzain etxe guztietan berdin, 20 item neurtzen dituzte. Guk dazkeu 20 erantzuna, galdera erantzuna eman beharra, orduan jasotzen deun informazio guzti horrekin, dazkeu 4 maila kokatzeko, beak eman duen informazio ondoren. Horra salduko zaigu, oinarrizkoa den, o moderatua den, altua dagoen, emakume arrisku altu baten, o espeziala baten dagoen. Orduan, horren araberaz, ikusi barko dugu, ze aktibatu behar dition, ze neurri polizialak aktibatu behar dition. Eta neurri horiek izan litezke modu askotarikoak hasi autobabeserako prestakuntzatik, hori eskaintzen zaio biktimari, telefono bidezko egiaztapenak ere bai, baliabide teknologikoak jarri ohi dira, polizia zainketak agintzen dira, edota baita ere eskolta ezarri. Urruntze agindua epaileak agindu behar du. Atestado bat egin ondoren atestadua juten da zuzenen, juten da epaitegira. Orduan horre izango du, lehentasuna izango du, urrunaginduak eskatu ditun ala ez biktimak. Eta hori biktimak eskatzen du. Biktimak eskatzen dunen, eta orduan guk epaitegikokin harremanatan jartzea zuzenki gure partido judiziala azpeitiko epaileekin jartzen gea, bera jarriko dugu urrunguneako ordu bat. Deklarazio jasoko bai biktimari eta bai erasotzaileari. Erasotzailea jundezake o detenitua moduan o bestela zitazio batekin. Baina, 20 ordu baino leno, epaileak erabaki barduna da urrun agindoiek aktibatzitun ala ez. Gu gero, iten dugu segimena bat espediente bate barruan. Gauz bat atestadua, epaitegira juten dana, eta gero gu ertzainetxe bakoitzak iten du arreta bat segimena bat zuzena emakumeari. Segun ze mailatan, arrisku mailatan dagoen, jutege aktibatzen neurri polizialak, eta gero guk ere bai, gure protokoloa da ere bai, erasotzaileakin ere, egiten ere bai, alako entrevista eskaera bat. Batzutan izaten da entrevistare personala, beraiek alako interesa azaltzen dutelako, eta horra azaltze zaie ere bai, guk zeintzugean, zela nahingo deun, eta alako advertentzi modun esate zaie, urrunaginduak indarrean sartzen dianen, ze suposatzen duen horrek. Garbi azaltze zaie, ezin duela apurtu neurri hoiek, naiz eta emakumek nahi izan, zeren horren ondorio izango da, atxiloketa, zeren epaitegiko erabaki bat da, eta hoi ezin da apurtu. Hoi gizonezkoi erasotzaileei beti azaltze zaiela, naiz eta emakumeak
alako gertutasun bat bilatzen bali madure, hoi ezin dela onartu. Orduan, egoerai ulertu behar dute, Hori esaten ari zara, Koro, urrunaginduak aktibatzen dianen. gertatzen delako askotan, Bai, dauden bai. gertutasun Bai. edo menpekotasun psikologikoagatik emakumeak atzera egitera. Atzera egitea, o alako batzutan oso komplexua dalako, ume daude, o beharra batzu daude, o zerbait olako engantxe emozionala daudelako, ez? Gero, administrazioak jartzen dure bai, alako terapiak eta bai emakumentzako biktima moduan, baina bai erasotzaileako ere bai izaten da, apoio hori psikologikoa, violentziko ziklo hori apurtzeko ere bai, ez? Beraz, tratu txar eragileari esaten zaio, emakumeak gertutasun bat agertuta ere, hori ezin duela Hori hautsi. da. Urrunaginduak indarrean dauden zeren horre suposatzen du delito berri bat egiten ari dela eta guk egoera hori ez dugu hartuko. Urruntze agindua izan edo ez, informazio guztia geratzen da gordeta datu base berezietan. Kasu bakoitza, Bai. espediente bat dago. EBA deitzen diogu espediente horri, emakumeen eta txekoen babesa, eta biktimaren historia kronologikoa osoa bado bere barruan. Hori da. Arriskuaren valorazioekin, atestatu guztiekin. Estadu mailan biogenda, gu guain esartu gea beraiekin harremanatan, estaduko mailako beste poliziakin doidena, baina gure espediente, barruko espediente gurea, guk dena jasotzen duen informazio guztie, gure espediente EBA bada. Eta gerta liteke espediente bat istea, esate baterako urruntze agindu bat egon da bai, indarrean, bai. baina espediente hori istea zerbaitengatik. Hala ere egiten da jarraipen polizial bat fitxategi horretan, EBA horretan, informazio hori badagoelako eta akaso zuek neurtu duzuelako kasu arriskutsu bat gerta litekela etorkizunera begira? Arriskua ikusten balin bado mantentzen dela guk ez du espedientek itxiko. Guain, oinarrizko arriskuan balin badau, zerena, ja denbora da ez dela ezer gertatu eta urrunaginduak ez dauden indarrez, guk itxiten deu. Baina zerbait berriren bat sortzen balin bada, beste alako iskanbila bat o susuma balin badako tratu txarra bat egon dezakela berriro, alako ziklo violentziko berriz sortu dalako, gu berriz irekiten deu. Eta guk ez deu isten ez balin badakeu alako segurtasun bat ez dela ezer gertatuko, baino gertaleikena da. Baina gauzak beste maila baten, ja balima daude, arrisku moderatuan altu, oitia ez die isten. Gu egotega gainea batzutan urtek emakume batzukin. Zeren urrunaginduan horren epaitegiko alako juiziok eta izaten den, alako sententzik eta atatzen dienen, batzutan indarrean sartzen die, 5, 6 urte, 7 urte, eta guk urte askotan otega igual emakume batzuekin. Gerore, gertalikena dara emakumeke, nola baite, atzerritarrak eta deneak gu baino gehiago aldatzen dute etxe bizitzataz, helbideak, ez? Orduan, oire gertatzen danen, gure kontroletik nola bait pasatzen dienen, alako zona batetik bestera, beste ertzainetxeko demarkazio batea, gure espedientear ere, alako transferentzi bat izaten da beste ertzainetxe batea, ez? Eta guk jaso deon informazio guzti hori, guk ibiligan urte guztioitan lanean, hoi dena juten da, osoa juten da beste ertzainetxea. Kanpoarea irtetzen bali atzerritarra dielako, beste poliziarire abisatze zaie, zegoeratan ze arriskuan dagon, nundaken helbidea, zein da bere esatzaia, gure fitxak ateratzen ditu, argazkiak bai emakumenak, bai erasotzaienak, eta hoi dena bete-betean, gure koordinazioko poliziko bulegotat bitartez, bialtzen ditu dena, estatuko maila beste poliziatak. Ari gara beti ere espedientea abiatzen denean salaketa batetik, edo bestela ere gertaliteke? Ez, gertalikena da, beti baina arte atxugia esanez, emakumea salaketa jartzen duen ondoren. Baina gertalikena da, naiz eta azaldu ze eskubidea dazken, berak erabakitzea ez dula salaketa jarri nahi. Baina guk nola gure ertzaina, gure patrulla gertaratura danez etxea, eta ikusi du igual alako etxeko violentzi bat, gauzoak apurtuta, o emakumea elbarrituta, o zerbait, hoi dena gure atestadu ofizioz egingo dugu. Gu derri hortuta dago de, egoera guzti hori azaltzeko epaitegira.
Horren arira, indarkeria matxista bota desberdina daude, eta espedienteen barruan, genero indarkeriaren kasua daude, etxeko indarkeria, familia barruko indarkeria ere bai, indarkeria bikaria eta indarkeria filioparental. Aipatu du Xabierrek violentzia filoparentala eta aipatu du etxe barruko violentzia ere. Barakaldoko kasuan badakigu inguruko bizilagunek eman zutela etxe horretan gertatzen zen tratu txar egoeraren berri, baina salaketarik ez zegoen. Kasu horretan ertzaintzak egiten du peskisarik. Derrigorrezkoa da guretza delitu publiko izan da ikertzea. Kontutan izan da eta honekin bukatuko dugu emakumei, biktima diren emakumei zenbat kostatzen zaien salaketa bat aurkeztea, ez delako bide erresa. Inguruak, herritarrok, zer egin beharko genuke koro olako kasu baten berri daukagunean. Gutxinez, bat deitu ezkeo, guri aukera emango digu etxeara gerturatzeko, egoera ikusteko, eta geokingo dugu ofizioz gutxinez, ez da gutxi. Azkenean, jendek batzutan ez du sartu nahi alako etxeko gauz bat o barruko paretatan da entzuten dienakin, baina naiz eta zuk ez nabarmendu zure burua, zure identitatea lekukoa moduan, guri gutxinez aukera ematen diguzue, abizatzen bali mai gaituzue, juteko eta ikusteko violentziko egoera hori, eta geuk ja gure ertzantza moduan badakego alakoa aktuazioak aurrera emateko gaitasun hori eta epaitegira bialtzeko erasotzaile hori ere bai.